Kaixo egunon, hemen gaude Gazteak Gara saioan. Gaur bi gonbidatu izango ditugu, lehenengo batxilergotik ekarri ditugun bi gazteak. Eta, hori, beraiei galdetuko diogu ea zer nolako esperientzia izan duten zaharrei laguntzen, beraien gaztetasuna zaharrei transmititzen, eta hori da. Orain, gure programa honetan egin duten lanaren zati bat aurkeztuko dizuegu. Hemen gaude, Azkoitiko azoka, eta Eneriz egin gaude. Eneriz ari zaio laguntzen gure hirugarren adindua, eta Eneriz ari da bere lana egiten. Hau da programan sartzen dena. Eneriz ari da honi laguntzen, begira. Hemen gaude azokan, eta Eneriz ari zaio mireni laguntzen, miren gure aldagai. Bere produktuak, baserriko produktuak jartzen. Ari da bertan jartzen, eta horrela gure mirenek saldu egingo dute. Orain, iragarkietara. Bi sarrera ditugu Atleti Realaren kontra ikusteko. Eta gainera Realekoekin egoteko aukera duzue. Bidali mezua Real 5-0 Laura eta hor duzu aukera. Egunon, hemen gaude berriro ere, eta orain, Andrea Jatorroni poltsak eramaten lagundu behar diogu. Bai, foto, eskerrik asko. Ematen du ez dugula ezer egiten, baina jende honi askotan meseda egiten diogu. Ematen du honelako gauzekin ez dugula ezer egiten, baina badago jende eskertzen duena, edo ezin duelako ongi ibili, edo ez duelako jadanik indarrik. Eta honelako gauz txikiekin ez da ezer kostatzen, eta arrezazuen eredutzat, eta egongo gara. Bi sketch hauek ikusi eta gero, amaitzeko ordua ere iritsi zaigu. Bihar, egunero bezala, ordu berean elkartuko gara beste bi gonbidaturekin.